Kaixo lagunak, beti korrika ibiltzen gara. Presaka eta tarte bat hartu behar dugu gure produktuekin plater onak eta bizkorrak egiteko. Gaurkoan, hegaluze tenporada bizian gaudela, hegaluzea piperra den. Plater bat oso goxoa eta bizkorra. Gaurko platera egiteko gure osagaiak dira tipulina, piper berria, piper gorria, naparra, gatza, arraiak egindako fume pixkat, tomate prekitua, baratxuria, olioa, maizena eta dudik gabe gaurko erregina hegaluzea. Platera azteko, aurreneko gauza, olio pixkat, botako dugu. Tipulinakin hasiko geha. Tipulina botatzen diogu, tipulakin egitea dago, baina tipulina beti suabegoa da. Eta platerean finagoa gehatzeko, botatzen diogu tipulina. Gero, piper horlegia botatzen diogu. Leno garrituta eta moztuta dakaguna. Eta ben, zuen izango dugu, pixkat egin arte. Bueno, ikusten dugunez, ja, kolori hartu du, bai tipulina eta bai piperra. Eta baratxuri txikitua botako jogu, beti kontu pixkatekin gehiagia ziteko. Baratxuria, nola txikituta egon, bizkorraka jutia, orduan, guazen, bakarrik pixkatin, eta ben ikusten dugun bezala, botako jogu ere, piper gorria. Bertako tomatia, frigitua, bertako tomatekin indakua. Pixkat, bakarrik. Piper gorri hau, naparrokoa. Eta gainea, ekologikoa. Bertakoa. Ikusten dugun bezala, ja, piperra ia inago. Oain, pixka lauditzeko, botako jogu maizena pixkat. Beti, irina ere erabiltzia badago. Baina, esaten dudana, alergikoei kalteik eziteko, oberena da, maizena erabili. Horrela, ez zuen inoiz, arazoik izango. Eta, denotikan egindako fume pixkat botako diogu. Fumerik ez baldin badakago ere, beti dakago erabiltzea ura. Fumeak emango diona da, arraiz zapore handiagoa. Gatz pixkat ere, eta zuten izango dugu osagai guztiak bigundu arte. Hartu bere puntua daka, loditasuna, eta barazkia ja egina daude. Beraz, jungo geha, hegaluzea, sartaien ditea. Hoberena da, zuen betiko ohiko arraindegietan jun erosi, eta beti ikusi, zigilua izan behar du, jakiteko gure arrantzaleak ekarritakoa gala, gure itxasokoa, freskoa eta denboraldikoa. Gure arrantzaleek banaka-banaka hartzen dituzte. Eta gure historia gastronomikoan beti erabili dira platera asko eman ditugu marmitakoa, beti potetan sartzeko, eta gaurkoan piperra lan egiteko plater ezin hobea. Hori jantxa bat bota behar dugu, eta garai batean esaten zena beti hegaluzea oso eginda jan egiten zen. Oain joera aldatu inda. Nik uste Japonitikan etorri dela aldaketa hori. Gaur egun gutxu inda ere jane egiten da. Behin ikusten dugunean, ze puntuta nahi dugun hegaluzea, botako diogu piperra da, lehenoko sartai da. Horrela egingo duguna, izango da, lortzea hegaluzea frigitu dugunean indarra ematea platerari. Bueno, lagunak, hau egina dago, hegaluzea bere puntua lortu dugu eta jartzea falta zaigu bakarrik. Ikusten duen bezala, hau bi lagunentzako razio oso ona da. Gaurko platera hegaluzea piperra dan. Honi laguntzeko, badakigu Araban, Bizkaian eta Gipuzkoan dakagula txakolina, baina aukeratu dugu Gipuzkoako txakolina. Honek egin.